Maiatzaren 25ean Europar autoeskundeak ditugu. Gazteontzat urrun gelditzen diren autoeskundeak. Edo hori sinistu nahi arazi digute behintzat. Baina urruntasun hori gertuti bizi nahi dugu Euskal Herriko gazteok. Borrokatzeko nahi dugu Europaren bihotzera joan. Eta horregatik Euskal Herria Bildu bozkatuko dugu. Euskal gazteriak ere ekarpen izugarria egin dezakelako Europa eraldatzeko. Gazteon bozka rebeldea Euskal Herria Bildu izango da. Arrotzen nahi dute Europar batasuna gazteontzat. Pairatzen ari garen min guztien erantzuleak legitimatu eta euren kasa dabiltzanen imperioa bihurtu nahi dute. Gutxi batzuen aberastasuna handitu eta legitimatzeko makinaria ekonomiko eta politikoa bilakatu dute. Estatu zati ezinen batasuna irudikatu nahi dute gobernuek. Herritarron eskubideak albo batera utziz. Multinazional eta finantza enpresak dira troikan erabakiak hartzen dituztenak. Baina hori eraldatzera goaz. Beti gora eraikiko den Europa bat aldarrikatzen dugu. Gazteak, emakumeak, langileak, ikasleak, erdigunean jarriko dituen Europa. Gehiengoa garelako, guztion eskubideak aldarrikatzen ditugulako eta zapalketetan sinisten ez dugulako. Egungo Europa gaizo dago. Langabezia, prekarietatea, homofobia, arrazakeria dira gaizotasun horren sintoma eta ondorio. Eta gaizotasun horren sendabidea gure esku dago. Gazte bakoitzak dauka erabakitzeko eskubidea. Bere hizkuntzan ikasi nahi duen, ala hizkuntza inposatu batean, emantzipazioaren alde egin edo etxean preso geratu. Unibertsitateak anistasunerako bateratu ala enpresen morroi izateko. Finean, etorkizun beltz batera kondenatu nahi gaituzten hori kolorezko errealitatea erakutsi nahi dugu. Euskal gazteriak zapalketa eta urraketa guzti horiek borrokatzeko gune gisa ulertzen dugu Europa. Iragan apirilean, hemen bertan, Josurekin egindako lanzaioan ondorioztatu genuen bezala, Europara sistemari pitzadurak sortu eta errotik eraldatzera goaz. Europan ere, gure ametsa, euren amets gaizto bilakatu nahi dugulako. Gazteon ahotsa izan nahi du Euskal Herria Bilduk, eta horretarako, gure beharretan nahiak parlamentura bertara eta baita kanpora ere eramango ditugu. Gazte sortzaileon ahotsa, konplezuri gabe azke bizi den gazteon ahotsa. Elkartasuna eta balore aurrerakoiak bultzatzen ditugun gazteon ahotsa. Gure eskubideen alde borrokatzen dugun emakume ona. Bestelako hezkuntza eredu bat aldarrekatzen dugun ikasle ona. Euskara maitatu eta bizi dugun ona. Arrazakeriaren kontra gauden ona. Alternatibak egunero eraikitzen ditugun ona. Ondorioz, bizitza duina eraiki nahi dugun gazteon ahotsa izango da Euskal Herria Bildu. Eta ez da Europarago azen lehengo aldia izango. Izan ere, Euskal gazteriak badakigu Euskal Herriko mugetatik arago, badugula zer ezagutu, zer landu eta zer eraiki Europan. Horregatik, Bruselan ordezkaritza izateak aukeraz beteriko bidea dela iruditzen zaigu. Europako gainontzeko herrietako gazte errebeldeekin bestelako eredu bat borrokatzera goaz Europara. Eta bertara bagoaz ere, Euskal Herrian dugun egitekoa azpimarratu nahi dugu. Gure ikastetxe, fakultate, gaztetxe, elkarte, auzo edo herrietan, lantokietan ere egiten dugun eguneroko lanak bere biziko garrantzia du. Eta bertoko garaipenek Europan oihartzuna izatea da gure nahia. Isilduon eta erabakietatikat gauden gazteon ahotsa Europara eramango du Euskal Herria Bilduk. Ez dugu imperialismoaren Europa nahi. Ez dugu faxismoa, homofobia, arrazakeria eta arrezien Europa nahi. Europa patriarkarraren eta prekarietatearen kontra gaude. Troikaren eta merkatuen Europaren aurka gaude, murrizketen bultzatzaileei ez esaten diegu. Herrien arteko elkartasunean sinisten dugu. Askatasun sexual, ideologiko eta identitarioaren alde gaude. Bizitza duina izan nahi dugu eta emakumeon eskubideak errespetatuko dituen Europa nahi dugu. Justizia sozialari eta konponbideari bai esaten dion Europa nahi dugu. Guzti honengatik, datorren igandean, maiatzaren 25ean, Euskal Herriaren eta Euskal Gazteriaren aldeko bozka errebeldearen alde egingo dugu. Horregatik, gazteon bozka Euskal Herria Bildu izango da. Gora Euskal Gazteria!